proiektu hau Loramendi Euskara Elkartiak indako enkargu bat da, azken batian, Atxabaltako Loramendi Euskara Elkartiak, eta enkargu horretatik irten zen, hasiera batian zen, Euskararen inguruko zerbait, ez zeuken oso definituta nola egin behar zen espektakulo bat, bai, edo konferentziantzeko bat, musika eta pixkat humori erabiltzen, eta nire okurritu jaten, formatorik onena hori helarazteko, izango zala, El Club de la Comedia itxurako monologo formatu hori erabiltzia. Azken batian, Euskararen inguruan beti hitz egiten dugunean ez, etortze jaku konferentzia aspergarri bat ez da, burura. Eta nahi neban hori erabat apartau, eta zehozein askoz be ludiku haua, askoz be heltzen dana jendiaren gana, humori erabiltzen, musika be bai, eta hola sortu zen ideia hau. Euskaraz dakiten 3 euskaldunetik 2 gazteleraz hitz egiten du egunero. Preokupantia, ezta? Zer gertatzen da? Holako titular bat irakurtzen dugun bakoitzian, lehendabiziko gestua izaten da ingurura begiratu eta zen hostia. 3tik 2 baldin badira geure inguruan dare. Ze ni ez naiz? Eta danok esaten dugu, ni ez naiz, ja, ni ez naiz, baina 3tik 2 baldin badira areto honetan bat baino gehiago dauz. Nire bete beharra izten da, bideo batzuk egitea, apur bat oianekin bi hauen show edo monologo hori betetzeko bideo batzuk egitea. Egiz esan apur bat alderantziz etorri zen proposamena. Hasiera baten, eskaini nuztien herrikoan nintzelako niri olako espektakulo ordubeteko zerbait ikia, baina nintzen ausartu bere gara izan, lanpetutan enbilelako, saia iruditzen jatelako, atzera botan nintzen. Baina ikusentzunezkoekin eta apur bat, kuriosidadia nauken hor, mobiluteko, gauzak probetako eta hola, eta orduen, Loramendikoak eurak beukienez, idea batzuk, nahiz ez jakin ziur segurea bien ikia, beukien eredu moduen Katalunian inzien bideo batzuk. Orduen, nik ikusi nituen bideo horreik eta proposatu nuntzien, politia izango litzake show bat edo ikuskizun bat eikia, eta tarteka, ni preste ongo nintzakela esan dutzien, hori bideo batzuk egiteko, espektakulo edo ikuskizun hortan sartu alizeteko. Horiok, segi, txutau, gol! Kakazarra, hor zaipita joga arbitruek eta. Sí, fuera de juego. ¡Ah! ¡Árbitro! ¡Que no te enteras, pringao! Igartua! Ez hizo caso ikin, Ez hizo caso ikin. Eso no era fuera de juego. Es que... ¿Qué malo que eres? Arbitro kanpotarra daukala? Itxaixat. Erdera zintzuzek eta? Hola, fija ulertuko joketa. Entera deia. ¡Dedícate a otra cosa! ¡Macaco! ¡Te vas a tragar el pito! Loramendik argi lagazostan mesua dela euskararen erabilera geure eskuan dago. Eta hori euskaldun danontzako da baliagarria, ez? Eta nik uste dut hori izan zen eura jarritako eslogana nolabait esateko. Eta bai, erabileraren inguruan berbain behar ginen, baina nik argi neukan ez nintzala jauzi behar utopikoak ziren gauzetan. Askotan euskararen inguruan hitz egiten dugunean saiatzen gara dana garbizaletasun batera erudaten edo ezke dana izan behar da euskaraz ez da holan. Eta hori ez da holan izango, segatik ze beste hizkuntza batekin elkar bizitzen ari gara. Hemen aldian gaztelerakin eta iparraldian frantsesarekin. Hori ez da desagertuko, beraz horrekin egon behar gara. Kontziente izan behar gara hori holan dala, eta kontziente garen egian landutuko dugu bakoitza bere aldetik geure hizkuntza indartu dadin. Baina ezin dugu pretendidu ez dalako sekula gertatuko, bakarrik euskaraz berba itxiaz ezin eskua da. Eta gainera gure komunikabide dana gazteleraz dauz, 2 edo 3 kate bakarrik eskogu euskaraz, gainontzeko dana gazteleraz dira. Orduan, errealitatea hori da, hori ez da aldatuko, eta orduan goazen errealitate horretatik lantzera euskara indartzeko, baina ez utopikoa izan daiteken puntu batetik, baizik eta realitatea hartuta, ez? Oso politianik, egiz esan oinen ez akordetan zela urte hauen... nik proposatu nituen bideo batzuk egitea eta ez tekiz zelan, esango politia izango litzake Atxabaltako jendiekin jako zeo zer izetia. Torduen hasi ditzen, zein animauko litzake olako gauza bat egitera. Eta hasi ditzen bai Loramendikoak, baini apur bat, idea bat iken zein izango litzaken aproposa edo zein ez litzaken kortauko, ze egiz esan, balienti izan bida, azkenin bagitzu herridanak ikusi dauen edo herriko jente asko ikusi dauen zerbait dela, batzuk esperientzia apur bat baukien, baina beste batzuk ez zaukien esperientziaik.
Eta zan apur bat, tanteetan ibiltzia, egiz esan ez gauen tante hau biharrik euki, asko tante hau biharrik ez gauen euki. Lehengotik joan gitzen jentei galdezko eta hasieratik bai asko emuzkoen danek. Osa, hortan suertea hundixa euki egoen eskitzen ibili behar izan erreguka. Bilatzen, humoria, ez? Egoera ezberdinak eta nik uste dut egoerarik argixenak beti gaztelera jotzen dugula adibidez insultatzerak orduan, norbait iraintzerak orduan, sexua praktikatzerak orduan askotan gaztelera jotzen dugu. Euskaraz ez dakigu, ez daukagu hizkuntzarik edo hitzik sexuaren inguruan hitz egiteko, ez? Erotismoa agertzen danean, nahi barik gaztelera jotzen dugu. Kantuekin bebai, pixkator proposatzen eban Euskaldunok daukagu mania bat edo, ez? Dara, kanpoko kantuak hartu eta euskaratu. Danak hartu kanpotik eta euskaratu, ez? Zer gertatuko litzateke kontrakoa gertatuko balitz? Hau da, norbait etorriko balitz geure kantu bat hartu eta erdaratzera. Ostaz, igual liguek egarazierik egingo, ez? Eta gu gauza bera itxen dugu gainontzekuekin, beraz, pixkat hori dana, planteamendu horrek danak, humoriarekin planteatuz, nik uste lortu dugula bebai, batetik, helburua zana, jentiak ondo pasatzea eta barritxea bai, baina hausnarketan bat aitxia eta esan, jolin, bai, ez? Horre zenbait tematan, igual geure esku badago zerbait gehiago itxia euskararen alde, ez? Koldo, euskara irakaslia. Konturatu zate, euskaltegi guztitan dagoela norbait koldo daukana izena? Zatanok ezagutzen dugu gure bizitzan norbait koldo daukana izena eta euskarako irakaslia da. Semeren bat baldin badaukazu jarriozu koldo izena eta euskara irakaslia izango da. Alaba bat baldin badaukazu, bai, jarriozu koldo izena. Eta zegati dauka koldo gitarra bat eskuan, euskaldun berri batek beti ikasten da belako euskaraz hitz egiten kantuen bitartez. Eta holan ikasten dago euskal kulturgintzako 3 ezaugarri nagusiak, txirri, mirri eta txiribiton. Zagarra manzana, ikatza karbon, mujer handria eta hombre gizon. Eta koldo emoziona bitzen da. Hombre, didaktikoa badira, bai, baina gero koldo emozionatzen da, gabon garaia heltzen da, eta azten da gabon kantuekin. Ator, ator, mutiletxera. Kontuz. Kontuz kantu honekin, hau ez kantau euskaldun berri bat tipua enparanoia hau itxen da, azten dalako hostia, ator, bigarren pertsona singularra ikan, etorria diztrinkoan eta diztrinkoan. Ez, kantau aditz bat, kantu bat, askoz be, ez dakit, divertigarria hua, eta gero etortzen da koldo, eta azten da. Alaken, alaken, ala pikulatun baile, responde la pikulatun ba, Jesus Maria jainkoa ze. Koldo, a la pícula tumbaile, responde la pícula tumba Jesús María jainkoa zen. Tócate los cojones, tío. Bost bideo batzuk da, hori ezautute moduan, Katalunian indiako batzutan oinarrituta, beste batzuk neuk sortutakoak die, eta dia apur bat euskaliztuna dan jendia izuzenduta, eta euskararen erabileraren inguruan. Bai, euskaraz dakixen jentia, baina zela egoera jakin batzutan erderara jotzen dauen, eta apur bat egoera horreik azalaratzen dituzten bideuak, ez? Apur bat jendia identifikauta sentidu dein, eta zer pentsau emun deixien bideo horreik. Taldekide barri bati emun bihutzau gaur ongi etorrixe. Ador eta borondatea undixa erakutzi da gure taldien sartziakin. Eta ilusina undixa indozku gainera. Aurkeztu zure burua gure huezu. Apa, Iker naz. Hau, Iker. Neupe erderi erabiltzen dut lehenengo hizkuntza moduen, ez auketan ez duten unbaitera noienien. Oso ondo, Iker, oso ondo. Onartzi edan lehenengo pausue. Orain, esplika izu zer pasauzan azkenengo aldixen. Aurreko baten lagun kuadrilla bat zerbait jaten fankitzen taberna batera. Eta ordainketako ordu heldu zanien neu fanitzen barrara. Eta esan hauen. ¿Cuánto es? Taperak esan usten. 15 berrogei. Nik usten hauen ez zauela jakinko euskeraz. Esker daldun aurpegixe euker. Eta primeran ulertzen hauen euskari ez da.
Bai, baina nauen espero. Segun nora faten garen, ba erdera jotzeko oitxuria daukoguela, eta gero niri behintzat paseta jat damutu itxena zela, ez? Osa, leku batera joan, erdera zein berba, eta konturatzen zara euskeraz erantzute dutzula. Eta horrek emuten dauen amorrua, eta nik uste hori danoi paso jakula. Ni indela gutxi paso gaten Barakaldora fan, da osatu nagoen, Barakaldo ze jakingo daua. Honek euskera, bueno, eske pentsau ez da zueitzen. Osa, urten itxe jatzu erdera, eta gero hori. Emututzu amorrua zaitik ez da zuen pentsau lehen hau. Bi bildur nagusin euskan, batetik sekula ez dotein gauza asko inditzu, telebiztan irratian eta bar, baina sekula ez dotekin monologo bat formatu honetan, ez dut sekula egin, eta orduan netako zoze berriz esan profesional moduan hori etxia. Eta bestetik euskarakin sartzia bezaia da, ze oso tema sentiberakorra da, oso gertutik ikutzen gaitxu, jendea oso konsientzia dut dago, militantzia asko dago bai, eta batzutan horrein inguruan barre itxia edo humoria saltzia ez peligrosua, baina bueno, ez dakigu ze puntura arte jentiak ondo hartu aldaben edo ez. Bi beldur horrek neuzkan, eta egisa esan, bi beldur horrek jun jaten lehenengo sekuentziatik aurrera, ja ikusienan jendeak infilin oso ona zeuala, jendeak ulertu zeban humore sarkastikoa izango zala horrentzungo zeban, humore oso transgresoria, euskarakin sartuko nintzala, eta atzamarra sartuko nebala gainera geure sentimentuetan. Jendeak hori ulertu zeban lehenengo momentutik, basekizen humore mota hori ikustera jungo zala, eta ondo funtzionau zeban. Oso pozik galditu gare, egiz izan bai. Bai, zen neupe, dana neukin joat, esan gurot, bai grabaketa plana, bai gidoiak, bai, bueno, aktori etxaten egin beste importa, ze india neukan, baina, bueno, beste dana apur bat nietzako zerre beharriz esan, eta montajia ben neukin jot. Orduan, ba, bueno, aprobetxau dut neupe ikasteko, eta egiz esan guztera galditu naz, emaitzakin, guztera galditu naz. Euskara munduzak konta irumatzen, Euskara munduzak konta irumatzen.